Gasteizera joko dugu orain, izan ere bi udaltzain ikertzen ari dira adingabe bati ustezko jipoia emateagatik. Astelehenean Zabalgan auzoan patinete elektrikoan zihoan 16 urteko adingabe bati. Mutilak zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere bila joan ziren. Adingabeak ihes egin zuen Zabalganako parke batetik. Martxoaren 6an mutilak Zabalgan auzoan zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Sare sozialetan zabaldu duten bideoan ikus daitekeenez, gaztea ihes zegoenean udaltzainak oldartu eta kolpeka hasi zitzaizkion. Familiaren arabera belaunetan, ukondoetan, ukabiletan eta genitaletan. Adingabearen aitak gertatutakoa Facebooken eta hedabideetan salatu du. Le cogieron, le tiraron al suelo de muy malas maneras, sin preguntar, sin pedirle documentación. Explicamos al médico, tampoco se lo creía, es que es algo que es increíble, ¿no? No llegas a asimilar que la gente de la autoridad pueda llegar a comportarse y a tener una actuación así con un niño. Zagorritzura eraman behar izan zuten eta medikuaren txostenaren arabera sudurreko hezurra apurtu zioten. Familiak udaltzainen aurkako salaketa jarri du. Udaltzainek berriz adierazi dutenez, gaztea ausarkeriaz gidatzen ari zen gainezko ibiltariak arriskuan jartzen. Gauza korrela adingabeen fiskaltzak udaltzainen eta lekukoen adierazpenak jasoko ditu eta gertatutakoa ikertuko du. Bestetik, eskriba sindikatuekin eta enpresaburuekin bilduko da gaur pentsioen erreforma adosteko asmoz. Eguerdiko 12:30 abiatu dute batzarra. PSOEk eta Podemosek osteguneko azken orduan lortu zuten erreformaren bigarren fase horretarako akordio bat ixtea da haien helburua. Gizarte segurantza ministroak aurreratu duenez, ia akordio batera iritsi da Europako batzordearekin pentsioen erreformaren bigarren ardatza osatuko duten osagaien inguruan. Pentsio erreforma akordiotik gertu dago Madrilgo gobernuaren esanetan. Jose Luis Escriba gizarte segurantza ministroak Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin eta enpresa buruekin negoziazio maila deitu du. Madrilgo gobernuak pentsioaren zenbaketaldia aldatzea proposatuko die. Hau da, pentsioa kalkulatzeko edo kotizatutako azken 25 urteekin edo 29 urteko kotizazioarekin. Azken horretan 2 urte okerrenak baztertuta izango dira eta beraz praktikan bigarren kasu horretan 27 urtekoa izango da zenbaketa. Ministerioak aurreratu duenez, ia akordio batera iritsi da Europako batzorderekin pentsioen erreformaren bigarren ardatza osatuko duten osagaien inguruan. Erreforma 2023ko lehen 6 lekoan amaitu behar da, Europako funtsen laugarren ordainketarekin lotuta dagoelako. PSOEk eta Podemosek osteguneko azken orduan lortu zuten erreformaren bigarren fase horretarako akordio bat ixtea. Besteak beste, hau biltzen du akordioak. KPIaren arabera pentsioak eguneratzea, enpleguko pentsio planak bultzatzea eta langile autonomoen erregimena aldatzea. Gai honekin jarraituz, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ia astebete irango duen itxialdia eta baragoa egingo du martxoaren 13tik 18 bitarte 1.080 euroko gutxieneko pentsioa behingoz lortzeko. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari gutxieneko pentsioak kopuru horretara arte osatu ditzatela eskatuko diote. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Hego Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat emango dute. Astelehenean hasita egingo dugun itxialdi horretan, gure ardatza izango da 1.080 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.080 euro, baina ja behar dugu. Itzialdia eta baraua egingo dute Bilbon martxoaren 13tik 18ra 150 bat pentsiodunek. Astelehenero Bilboko udaletxearen atarian egiten duten protestaen ondoren manifestazio egingo dute mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egingo baitute itzialdia. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino osatzeko eta Espainiako gobernuari 1.080 euroko gutxieneko pentsioa esartzeko. Oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago,
bai Madriden, da bai Eusko Jaurlaritzan, da bai Nafarroko gobernuan. 2. Hego Euskal Herrian 200.000 persona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. 3. arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Ez dugu ulertzen inundik inora, 5 urte pasa ondoren oraindikan. Eusko Jaurlaritza ordezkatzen duten alderdi politikoek ez hartzea iniziatiba, ez gehiago pentsatzea bere komunidadean zer realitate gordina dagoen, eta ez era berean neurri konkretuak jartzea. Itzialdia eta barauaz gain, egunero mobilizazioak eta hitzaldiak egingo dituzte. Martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute 12etan Bilboko Eliptika plazatik abiatuta. Hego Euskal Herriko pentsiodunak batuko dira eta eragile sozial eta sindikalen babesa ere eskatu dute. Bestalde, jakitera eman dute iparraldeko ordezkaritzare Bilbon izango dela. Bestetik, Bizkaiko merkataritzak atzo negoziazio bilera zuen lan hitzarmena berritzeko, baina ez zuten akordiorik lortu. Patronalak KPI-aren araberako soldata igoerak eskaini zituen udako larunbat arratsaldeetan lan egitearen truke, baina sindikatuentzat hori onartezina da. Hori dela eta, aste santua baino lehen, 3 greba egunetara deitu dute elak eta labek. Horrez gain, martxoaren 26an Bizkaiko merkataritza sektoreak mobilizazioa egingo du denbora librearen balioa azpimarratzeko. KPI-aren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da udako larunbat arratsaldeetan lan egiteko aukera kontenplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko, baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldurra handia dagoela, eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Oso denbora libre gutxi daukan sektore bat da, ordutegi komertziala kontziliatzeko praktikamente zinezkoa da, eta orduan sektore honetan daukaten arnaz gutxi hori hain zuzen dira udako larunbat arratsaldeak eta hitzarmenak urtean ematen dizkien 4 larunbat libreak, 4 bakarrik. Igande baten mobilizatu zain zuzen ere denbora librearen balio hori azpimarratzeko, eta beste alde batetik, aste santu aurretik 3 greba egun egiteko planteamendua daukagu, ez baldin bagara lehenago akordio batera iristen. Eta martxan da jada azken foro soziala. Ikaskuntzei eta erronkei erreparatu nahiko diete, bakea eraikitzeko prozesu berezia ikaskuntza partekatuak etorkizuneko erronketarako lelopean. Martxoaren 17an Iruñean hasi eta 18an bukatuko da Donostian. Martxoaren 17an Iruñan planetarioenean eta Donostian 18an hemen kursalean 6. foro soziala egingo dela, ospatuko dela, azkena, eta zehazki bat egiten du lehenengoaren 10. urteurrenarekin batera. Eragile guztiek bat egin dutela foroaren lanarea onartzerakoan, gizarte zibilaren parte hartzearen onarpena ere egin dute. Eta pasaden uztailaren 23an Ipar Euskal Herriko errepide sarea blokeatu zuten bakegileak ez zigortzea erabaki du Baionako auzitegiak, naiz eta hauek erruduntzat jo dituen. Prokuradoreak 10 eguneko epea du orain erabakiaren kontra helegitea jartzeko. Erdibideko erantzun bada, alde batetik epaileak konsideratzen du delituak eta isunak
ezaugarrituak direla, beraz 11 auziperatuak ejudun gisa konsideratzen ditu penalki, baina kontestua baloratuta, kondenarik iragartzea ez du erabaki. Euskal presoak! Gure ekintza konbentzituak gira zilegia zela. Beaz, hori defendituko dugu guk bururaino. Gipuzkoako hirian berriz, hotelak eta etxebizitza turistikoak irekitzeko baimenak emateari utziko dio Donostiako udalak. Martxoaren amaieran jarriko dute neurria indarrean behin udalbatzak onartuta. Eta plan orokorraren aldaketak onartu arte egongo da martxan. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak, eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain eraikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez, udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspensioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bisitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorrita Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik eraikialko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez da ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrean jasotzea eskaintza gainezka dauden auzoen sailkapen berri bat. Halaber, udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginik izango kanpin, nekazaritza, turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzoru ez urbanizagarrean jar daitezken horietan. Eta Nafarroako gobernuak trafikoaren zaintzaren eskumena berreskuratu du hau 6 hamarkadaz Espainiako gobernuaren esku egon ondoren. Maria Txibitek Nafarroako gobernuko lehendakariak jada egun zehatza zehaztu du berreskuratzeko eskumena, uztailaren 1. Será efectivo a partir del 1 de julio. A partir de esa fecha se abre lo que se ha denominado un periodo transitorio. Ostera, Europar Batasunak 2035ean errekuntzako ibilgailu partikularen fabrikazioa debekatzea proposatu du. Baina Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak bat egin du aste honetan Alemaniak eta Italiak proposamen horri egindako kritikekin. Errekuntza autoak debekatzaren aurka azaldu da Tapia eta azpimarratu du zero emisioen kostua ezin dela izan Europaren desindustrializazioa.
Europar Batasunak 2035ean errekuntzako ibilgailu partikularren fabrikazioa debekatzea proposatu du. Aste honetan onartu hartzuten 2035etik aurrera praktikan barne errekuntzako motordun auto berrien salmenta debekatuko duen legea, baina kontseiluak bozketa atzeratu du arau onartzeko berme nahikorik ez duelakoan. Izan ere zenbait herrialde larrituta eta zalantzati daude, besteak beste Alemania eta Italia. Baina Eusko Jaurlaritza ere hildo beran parekatu da. Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak bat egindu aste honetan zenbait herrialdek proposamen horri egindako kritikekin. Sailburuaren arabera, ibilgailu guztientzako elektrifikazioa gaur ez da alternatiba bat, ez da 2015 urterako ere. Deskarbonizazioa bai, guztiok ados, 2050erako, oso ondo, 2035ean beste helburu batzu jartzen ditugu, baina nola egingo dugu hori. Eta nik hori da faltan botatzen dudana Europan. Ibilgailu elektrikoaz gain beste aukera batzuk aztertzeko eskatu du, errekuntza autoen fabrikazioa erabat debekatu aurretik. Tapiak azpimarratu du zero emisioen kostua ezin dela izan Europaren desindustrializazioa. Euskadik duen industria ahalmenarekin, eta ez bakarrikan autogintzan, baita ere energia berriztagarrietan, egin dezagun apostua guzti hori egiteko gure industriaren ikuspegitikan. Eta gure industria kontutan izanik. Testuinguru honetan etorkizunari begira Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du automobilgintzaren merkatua ibilgailu elektrikorantz doala, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoare errealitate horretara egokitzen ari dela, nahiz eta hastea beharko den. Eta Frantziak eta Alemaniak ikusi bezala, aldaketa hori ez du erraza izango denik ikusten, eta ahalegin handia eskatuko duela deritzo. Momentuz Bruselaren proposamena airean dago. 2035 urtetik aurrera Europako Batasunean saltzen diren auto berrien karbono isuriak 100% murriztu nahi ditu. Baina bozketa hori gauzatu eta onartu arte ez da lege bilakatuko. Bestetik Gasteizko eta Lasarte Oriako Michelin eta Mercedes fabrikek jarduera murriztuko dute merkatuaren eskarira egokitzeko. Michelinek primetan 200 euroko murrizketa iragarri du eta Mercedesek Gasteizko fabrika hilaren 17an itxiko duela iragarri du. Euskal Autonomia Erkidegoko fabrikarik handienean egiten den lehen geldialdia da. Ipar Euskal Herrira bueltatuz, bertako euskalgintzak manifestazioa egingo du apirilaren 22an Baionan. Azterketak euskaraz, euskarari trabarik ez, euskarak bizi behar du izango da leloa. Eta egindako agerraldian zinezko hizkuntza politika bat martxan jartzeko eta herri mugimenduko eragilei baliabide duinak emateko eskatu dute. Bozkatu zen duela orai 7 urte denak ados ezarri ziren errateko eperen aurrekontua doblatu berzela. Benan neok ez du egin. Herri elkargoak, akitania berriak, departamentuak, egin esku dute beren partea igotzea. Hori lehen urratz gisa hori beharrezkoa da, diruz duten ekarpen hori handitu behar da. Gaur egun diren laguntzen doblea behar dugula eta hori aldarrikatzera joaten gara apirilaren 22an, baldintza duinetan lan egiteko eta hizkuntza politika sendo bat izateko. Azterketan gaiaz gain, badira ere beste arazo ondana bat. Oartzen gira gaur egun hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian gelditua dela. Azken urteetan, Euskaren erakunde publikoaren aurrekontua izoztua da eta ez da baliabide ekonomikorik euskalgintzako elkarteak laguntzeko eta
denak itoak dira, ele eder hainitz entzuten dugu, baina berritugu ekintzak, berritugu neurriak, berritugu baliabideak, berritugu erabaki ausartak, berdugu hizkuntza politika bat gaur martxan ezarriko dena Ipar Euskal Herriarentzat. Eta Arartekoak Euskal Herriko espetxeetako heriotzei buruzko informazioa eskatu dio Jaurlaritzari. Eusko Jaurlaritzak Martutenen eta Zabaian izandako heriotzen inguruan ikerketa zabaldu du. Hori dela eta Arartekoak informazioa eskatu du eta jakinarazi duenez, barne ikerketa egiten jarraitzen du gertatutakoa argitzeko. Bestalde, Maleken familiak iragarri duenez, hildakoaren gorpua Argeliara heldu da dagoeneko. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz, Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Arartekoak informazioa eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Jakinarazi duenez aztertzen ari da espetxeetako suizidio protokoloa. Arartekoaren helburu nagusiak dira besteak beste giza eskubideak sustatzea, zabaltzea eta defendatzea. Eta azpimarratu duenez, lehenik bizitzeko eskubidea bermatu behar da espetxe administrazioa bezalako erakunde publiko batek. Bestalde, salaketa Arabak gogor salatu zuen Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxeetan bizi duten egoera. Azpimarratu zuten gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Eta horrekin batera, Maleken familiak azaldu zuenez, Zabaiako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki zuen. Presoaren egoera zein zen ikertzeko. Gainera, iragarri duenez, azken asteotan izan dituen arazo burokratikoak konpondu ditu eta Maleken gorpua Argeliara iritsi daia da. Zaldibarren duela 3 urte gertatutako hondamendiari helduko diogu orain. Izan ere, zabortegiko kudeatzaileak beste delitu batengatik deitu dituzte deklaratzera. Berte recyclingeko arduradunak ikertuko dituzte lurralde antolaketaren aurkako delitu batengatik. Joan den hilean 3 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zela. Kalteak ikaragarriak izan ziren. 2 langile desagertu, dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan bera jausi eta dioxina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Gertatutakoaren harira 2 auzi ireki ziren. Bata ordea langileen segurtasunaren aurkakoa 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Zabortegia amiltzan hildako langileen eta enpresako arduradunen arteko akordioaren bidez, zuhurtziagabekeriazko hilketa ezarri zieten akusatuei, eta horri dagokion 6 hilabeteko zigorra. Hori hala ez zuten espetxera joan behar izan auzi horregatik. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzioa auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute. Letraduen grebaren ondorioz, urtarrilan eta otsailean egitekoak ziren zenbait deklarazio maiatzaren 25 atzeratu dituzte, eta martxoan egitekoak ziren beste zenbait deklarazio atzeratu egin ditu Durangoko epaitegiak, apirilaren 25. Hain justu Geiser HPC ingeniaritza enpresako 5 langile deitu ditu epaiak deklaratzera egun horretarako. Testuinguru honetan Berria Hedabideak emandako informazioaren arabera, Zaldibarko zabortegiaren amiltzaren auzian beste delitu baten zantzuak ikusi ditu fiskalak. Lurralde antolaketaren aurkako delituagatik ikertuko dituzte. Ildo horretan ikertu gisa deklaratzera deitu ditu Berte Recycling 2000 eta BSM enpresako buruak eta Geiser HPC ingeniaritzako arduradun bat. Horiek ekainaren 15an pasako dira epaiaren aurretik. Berriak iragarri du ertzaintzak delitu hori frogatutzat ematen duen txostenaren arabera hartu duela fiskalak diligentzia horiek irekitzeko erabakia. Eta kultura arloan bueltan da Donostiako arte eszenikoen jaialdia, De Feria. 29. edizioa du aurtengoa, eta martxoaren 13tik 16ra ospatuko da, baina asteburuan ere izango ditu emanaldiak. Euskal Herriko 12 konpainia izango dira bertan.
Eta orain Santelmo museora joko dugu, izan ere jada ikusgai dago Nekane Aranbururen 80 berriak entsegu erakusketa. 80ko hamarkadan lan egin zuten hainbat kolektibo artistikoren lanak bilduko dituzte. Haietako batzuk oraindik ere jardunean daude nazioartean edo gure artean. Hala nola, El Gallinero, Zelai Azpi, Zapatari Arteleku, La Fiambrera, Las Chambas edo Kosoni. Santelmo museoak 80 berriak erakusketa ireki du 80. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatuta. Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 80 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki, baizik eta kolektiboak, eta erakusten dena, erakusketan da, ez bakarrik arte obrak, arte lanak, baizik eta aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja, momentu horretan, eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, baizik eta da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adiraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemendik kanpoare lan egin zutenak, ze oso potentea zalako hemen gertatzen zena, eta, hor daude lotura danak, ez? Berain artean, eta, ulertuta batizpat, harreman hori, ez? Berain arteko harremana. Ez da kolektibo bakarri dira desente talde, batizpat azaltze zaudena Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpi Zumaian, gero hemen Donostialdan daude Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez Bilbon dago Txamas, eta horrelakoak ez. Eta gero, Santelmo museoa beak oso papel garrantzitu izen zula, Santelmo lehengo museoan zegoen Sala Vanguardia izena zuna, eta antolatzen ziren, erakusketa kolektiboa gaina, 2 hilabete iraute zutenak, oso bizkorrak, katalogo bat editatzen zen, eta, movimentu handia zeon, ez? Eta gaina, horre ondin artistak, desente, gaur egun despuntatu dute, ez? Eta, esan gaina, kolektibo hauek ez zila bakarri gaina, igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutenak. Zinbaiten jende bat, garai hartako movimentukoin, eta, hor, geure batzuk nahiko gertu bilinenak, zauden, ez dakit nola esan, ekologiko kezka batzuk, generoa o feminismo kezka batzuk, ez dakit, aldidez, soldaduzkakin hemen insumizio zea bat, ez? Zeuden baite movimentu horire, eta, holako, denez zaun lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian Alto Sorno zeitz izan, eta horrekin jauntzan paroa, gero IESa, drogak oindikenen naiz dela 80. hamarkada igual gorro izan zeitzezun, ez? Hori oso zera izen dugu. Eta ordu, kreatibidade aldeti baita, ez di bakarrik, artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak, ez? Disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita, teknologikoki aldaketa bada ona, ez? Batez pasatzea, analogikoti digitalea, baina horrek aukera berri batzuk eman ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa, ez? Kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa udala Nekane Aranburun, beak esate udala tesi kuratorialeo bezala, ez? Osea, da bere tesi bat, eta tesi hortan kontatzena plasmatzea areto baten. Eta, egia da, dala, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero beste toki batzutan, presentzia bat, ez? Amsterdamen,
Londresen, Berlinen, zero hori dana oso lotua dago, ez? Bata besteakin. Madrilen, Sevillan, Bartzelonan, zauden danak konektatuta. Ekainaren 4 arte ateak irekita izango ditu 90 berriak erakusketak. Bestalde zenbait hitzaldi eta jarduera antolatu dituzte. Xehetasun gehiagorako gerturatu Santelmo Museora edota santelmomuseo.eus webgunean arakatu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.